Bueno, joango gara, hemen, trabajo de clase, ikasgelako lana, eta sortuko dugu crear gai bat, tema. Hemen, idatziko dugu gure lehenengo gaiaren izenburua. Gehituko dugu. Vale. Hemendik lehioren bat ateratzen bada, segurazki tutorial moduan aterako da itzi eta jarraitu. Horrengoa izango da sortzea tarea bat. Hemen daukagu tutoriala, itziko dugu. Izenburuan jarriko dugu liburuaren ariketak egin. Kasu honetan bakarrik instrukzioak emango ditugu, baina ez dugu erantziko materialik. Hemen daude instrukzioak ikasleek bere lana egiteko, adibidez kuadernoan, edo nahi dugun tokian. Eta hemen goian emango diogu crear tarea. Sortu lana. Sortuta dagoenean, goiko partean agertuko da. Eta lehenengo gaiaren barnean sartzeko, klik egin eta arrastaka eraman.